Nire izena Elizabeth Galarza Zulueta. Oñatin jaio nintzen, 1951. Aita amak eta 7 nahi arreba ginen. Eta, 5 neska eta 2 mutil. Jose Marita eusen, gerra denporan, eguan Bilbon. Zeratik, eguan medikoak espezialitatea egiten erosekzioak. Eta, berria txertu zanean, Jon be joan zan behan Bilbora, ez? Eta gero geratu zan, eta Edurne eguan maestra en Domaikia, en Álava. Eta han zertu eben, eruan eben kartelara. Handik eruan eben Gasteizera kartelara, Eta han ezagitzen denpora gontzan, 2 hilabetero, 3 Eta gero bialdu eben etxera. Eta etxean euki eben bek, etxean kartzelan, ezin urten da, eta justo mesetara, eta bizen bitartean, oinati hartu ebenean, Arantxa eruan eben, aitzakin, etorri zian 2 guardia zibilo, 2 zer, eta eruan eben, etorri zian bila, Arantxa, Jose Mari, Jon, eta Edurne. Eta eusen Arantxa eta aitza. Eta eruan eben, aitza eta Arantxa eruan eben kartelara. Arantxari moztu dutzen Julia. Eta aitzari sartu duten kartelan. Eta hor egoten, joaten ginean jana eruatera. Hemendik, Arantxa be etxien euki egon zan, Edurnekin ezin urten da, eta gero ja Edurne berriz eruan hemen Ondarretara, kartzelara, eta aitza be bai. Eta han euki behin jusioa. Eta jusio hortan, aitza bialdu eben, lehenengo bunu txain pena de muerte. Baina, logo eta gero, eruan eben Galiziara, Alaiza San Simón. Eta Edurne, al Asilo San José, Donostian, monjak eusen, baina zertu zan. Edurne, takizen denpora eben, 2 urte eroinko eben, eta gero eskatu eben, berriz lan haitzeko zera, berriz eskola bat ezan, eta zanotan hemen ezin zala. Joan biharrela de Euskadi para. Eta emun otzain, en Segovia, en Fuentelolmo de Fuentidueña, 5 urterako. Eta egon zan 6 urte, Eta lehenengo oso recibimiento txarrak, que era republicana, que además que había de las que eso, y bueno, baina beti gehotan da gente ona, eta el herrero y eso, y bueno, oso pozik egon zan, Eta aitza hor Laiza de San Simón, eta Jose Mari Txaion, Bilbo arrapoa binean, ja zertu zinean, igeizik joan zian, da Jose Mari eruan eben a Cádiz, al puerto Santa María. Y allí, pues, campo de concentración. Denunciantes, amiguak, herrikuak, enfrente vivía uno y eso, que trabajaba como nacionalista y nera aizpape, batzok izan lan asko egiten eben, ezta? Edurnek irakurtzen eben dantza egiten, que ayudaba mucho pues a los nacionalistas. Edurneri zertu duten, que le habían oído en la plaza que, a ver,
qué hacían sin detenerlo desde al duque de Sotomayor. Edunek kontatzen hemen oso gaizki paseo bila Gasteizen eta Ondarretan be bai, las condiciones. Y gero ya en este San José, nola behan maestroetan da eskolia eraguten hemen, bastante zer. Gurekin bizi ziren bi tia, nire ama naizpak. Eta Arantxa, antzen eusen, eta sartu nintzen, da ikusi hemen Arantxa, burua zuri-zuri. Eta, klaro, geratu nintzen nola zen, hartu nintzen Arantxa kalzuan, bera zan oso nerviosa. Gainera gaixorik egon zan, atara iten eben, manifestazio han ebiltzera. Ota bostero, ezpiko eben, olako bat. Edurnek hogeita bi erabukiko eben. Beste lagun bat, Margarita Iturmendi. Bostero zei handra, moztu duten, ulia egun horretan. Oinatikoak, Baiet, jakin inbian da gauzak. Zatik betik, eskutuan egon dira, baina bilurrakin eroz, baina nik uteok jakin inbian dira da gauzak. Bai, baina jakin be bai, gauza horreik ez da, gaztiok eta, bueno. Nanurrin etxepat hola, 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 tximinitigo dakia dariola, hola, hola, gantzuan arbola zela erdian, errekapoz pola etxataria, tralala, tralalalala, dana txiki txikia gera.